Bermeoko ikasturte amaierako jai erraldoia izango da barikunetan ekainaren 21ean. 1400 ume eta gazte baino gehiago izango dira bertan. Bitza, pailazoak, ikuskizunak, umentzako parkeak eta kalean zerkiak izango dira nagusi. Haur hezkuntzako 3 eta 5 urte bitarteko umeek Tomasen abenturak azken balea pailazoen ikuskizuna izango dute 10:00 Sagrado Corazon ikastetxean. Lehen hezkuntza 1 eta 2. mailetako aurrek Eidabe taldearen eskutik futbolariak eta printzesak ikuskizunarekin gozatzeko aukera izango dute Bermeoko kafeantzokian goizeko 11:00 gutxitan. LH3 eta 4ko neskamutilek goizeko 10:00 aurrera umentzako parkea izango dute Lameran, bertan Monster, Ford Coyote, Txirrista, Espaziontzia, Giza futbolina eta Rokodromoa izango dira. 5 eta 6. mailetako gazteek lehen hezkuntza Sirika Zirkus taldearen eskutik Cinemas Blai kalean zerke izango dute 11:00 gutxitan San Francisco herri ikastetxean. Maila guztietako ikasleak batuko dira 12:00 guztiak bitzarekin ondo pasatzeko. Gainera, ordu biak arte umentzako parkea izango da Lameran.